Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak 187.000 euroko diru laguntza eman die Punta Begoña galeriei. Getxo bakarra den ondare ondasun horren prestakuntza, jolas, kultura eta gizarte balioak ahalik eta gehien aprobetxatzearren. Aurten galerien mendeurrena ospatzearekin batera horiek berreskuratzeko obren lehen fasea amaitu dugu. Eta aldi berean, Punta Begoñak jarduera ugari eta askotarikoak hartu ditu bere baitan. Horietako asko, leku honetan publiko guztien gozaberako gune kultural paregabea ikusten duten elkarte, erakunde eta artisten proposamenez eta bultzadaz.